perquè aquí és una importància cabdal i, per tant, la seva sortida... Però a banda té altres simbolismes, eh? Vull dir, avui estem celebrant el final d'un empresonament d'estat, per raons d'estat, que diuen, fosques i de dubtosa democràcia. I primer celebrem això, i després la seva activitat jo crec que serà una activitat importantíssima. Estar aquí, a pasar la mañana. No, no, mañanita. Aquí, tenemos que tomar un café mucho más. Bueno, lehengo egunean uste dut permatzek esan zuela, ez? Sei urtez baitu egin dutela, zigortu egin dutela eta ez diotela utzi politika gintzan aritzea, ez? Horrek finkatzen digu hain zuzen ere, ba nola preso politikoen izaera benetan existitzen den, nahiz eta batzuk ukatu. Eta azpimarratuko nukene izango litzateke bere dudarik gabe, ez? Bere karisma daukan gaitasuna jendeak sentitzen duena baita ere jasotzeko eta azaltzeko, hori da nik uste dut ere, ez? Ba, askotan lidergoak edo liderrak kolokan edo zalantzan jartzen ditugu, ba, niretzako garrantzitsua da bozera emala iren ere bai irudi hori, edo persona hori kapasa dena jasotzeko, ez? Ba, sentipen orokor bat dagoena gizartean eta bera ere bai azaltzea bere hitzen bidez, ez? D'entrada diria a tots aquells que diuen que a l'estat espanyol no hi ha presos polítics, seria com dir, per ser que no hi ha presos polítics, l'expectació que hi ha avui aquí crec que no és habitual. Per tant, és obvi que qui surt avui de la presó és una persona que ha estat tancada únicament i exclusiva per buscar una solució pacífica al conflicte, i ell, com moltes d'altres persones, aquí òbviament no podem oblidar, han estat tancades a la presó injustament, i per tant el fet de que surtin, el fet de que recuperin la llibertat és una recuperació també de l'alenada i de l'esperança i de les ganes de que tots els presos surtin al carrer, en primer lloc, i en segon lloc doncs, que el País Basc pugui aconseguir allò perquè tantes persones han lluitat, que no és una altra cosa que la independència, el socialisme i el feminisme. Por fin, Arnaldo Otegi recupera su libertad, una libertad que no debería haber perdido nunca, porque la sentencia que le condenó por colaboración con banda armada seguramente es una de las sentencias más injustas y significa haber escrito una página negra en la justicia democrática del Estado español. Y confío que de ahora en adelante todos aquellos que han tenido responsabilidades públicas en España se den cuenta de que el camino de la reconciliación, de la paz y del respeto a los derechos políticos y civiles de todos los ciudadanos es el único que nos va a llevar a una España diferente de la que hoy tenemos. Arnaldok urte luzez ekarpen handiak egin ditu euskal politika gintzan, ezker abertzaleko politika gintzan, eta nik uste dut, hemendik aurrera ere, ekarpen horiek ba, guztiok eskertuko ditugula. Ba, Arnaldok beste politiko batzuk ez daukatena dauka da entzuteko ahalmena. Entzuteko eta, bueno, azterketa politikoak entzun ondoren egiten ditu eta nik uste dut horrek garrantzi berezia ematen diola. Orain Arnaldo ateratzeak markatzen duela iragan bat eta etorkizun bat. Iragan bat nun ohikoa izan da epaiketa politikoak, nun ohikoa izan da injustizia, nun ohikoa izan da inposizio bat egin nahi izatea potere politikotik potere judizialak lagunduta. Eta espero dute honek markatzea etorkizun bat, horrelakoak ja gertatzen ez diren, eta benetan ideiak eta proiektu politikoak gauzatzeko momentu bat zabaltzen ote dan. Esperantza eta espektatiba horrekin etorri gara ona.